Badakigu osasuntsu jan behar dugula, bai, baina ahalik eta denbora gutxiena eman nahi dugu sukaldean, eta alba da, elikagaiak, eta energia xautu gabe. Baina ezinezkoa da, janaria prestatu behar dugun bakoitzean, improvisatzen hasten bagara. Eraginkorrak izan nahi badugu, ezinbestekoa da antolakuntza. Seguru, entzun duzuela hitz hau, batch cooking. Horrela deitzen saio, egun berean hainbat otordu prestatzeari, eta baditu bere abantaiak. Denbora eta energia aurrezten dituzu. Labea edo sukaldea behin piztuta hainbat plater prestatu ditzakezu. Janaria hobeto aprobetxatzen da. Erosketa ongi planifikatzen baduzu, alferrik galtzen den elikagai kopurua asko murrizten da. Eta eginda dituzun janari osasungarriak eskura izateak osasuntsuago jaten lagunduko dizu. Platerron baten, osagai garrantzitsuena antolakuntza delako, aurreztu denbora, dirua eta energia.